negurako prestatzen naiz behar eginaz. Nire bizkarrean daramadala ogi zorroa, edo gari ale neu baino astunagoa. Ez zu bezala alferkeriara emanda, negu guztian barau egiten, zer jan ez duzula zeure bakardadean. Hotzik handienetan, elurrak lur guztia estalduagaitik, daukat nire etxea lurraren azpian bere gari gelarekin. Azeri, erbi, soso, birigarro eta inbeste hegazti gozeak argaldurik, hotzak igarorik dabiltzanean, nien naiz ez hotzaren, ez gozearen beldur. Gizon guztiak naukate behargintzat, eta esain ohi dute ikasi behar dela inurrietatik behargin eta kontuzkoa izaten, eta prestatu behar dela zer jan beharrik zin den egunetarako. Ipuin honek irakasten digu, ez buruzalegiak izaten, ez harrotzen gure gauzekin. Esana eta antzinakoa da bakoitza bizi duela bere soroak. Bakoitzak bere burua goratzea da bere burua ondo ez ezagutzea.